Txina zaharreko ipuina. Pozadera. Baten batek, ura atera eta edateko pozadera bat zulatu zuen bide bazterrean. Handik bertatik pasatzen zen jendeak goraipatzen zuen pozadera egin zuen ezezagunaren asmoa. Ezezagunari esker bazuten egarria asetzeko modua. Egun batean, baten bat, ura ateratzera joan, pozaderara erori eta ito egin zen. Orduz geroztik, jende guztiak gaizki-esaka jardun zuen esanez, zeini bururatu ote zaio pozadera bat egitea bide bazterrean.